orain dela urte bat, ni egon naiz nahiko izorratua, eta egon naiz ingresatua, San Juan de Diosen, eta bueno, adibide asko ikusten duzu, drogakin, bai alkoholakin, bai jokurekin, Bai, bai, eta bueno, ikusten duzu gazteak, esain gazteak, eta jendea oso gaizki pasatzen du. Orduan, esperientzia horrekin, eta gero ere, atean nintzenean San Juan de Diosetik, etxea etorri nintzenean, etxean, bagenitun arazo batzuk, droga asunturekin, eta, bueno, horregatik animatu nintzen, elkartu ginen 3 lagun karrikan, eta, bueno, mahai gainea bota genuen gure kezkak, eta pentsatu genuen, zeo zer egin behar zela.